Ni Mikel Aio naiz eta nire ipuina gaur aurkeztu duguna Bala emakumea izena du. Bala emakumeak Scarletten historia kontatzen du. Scarletta Euskal Herritik Kaliforniara bizitzera joandako emigrante euskaldunen alaba, berak Berkeleyko Unibertsitatean ikasten du eta han dagoela krisi existentzial bat biziko du eta ipuinak horren inguruan hitz egiten du. Scarlett aktivista sozial da, Berkeley ezaguna da bere aktivismoagatik, behar da gehiago garai batean, ez dira oso garai honak ekintza sozialerako, eta pixka, Scarlett hor harrapatuta bizi da, egoera surrealista batean ikusten duen arte YouTubeen lan eskaintza bat, iragarki bat, lan eskaintza batekin bala emakumea izateko zirku batean, eta horrek enpatzeko gogoeta piztuko ditu berarengan, nolabait eramango dutenak erabakitzera utzi nahi diola izateari pistola izateko bala.